One, two, one, two, one, two, three, go! Iup! Kaixo, Udalatx Mendibagalean bizizareten herritarroi. Kaixo, Lehintz Bailarako herri handienari. Kaixo, kooperatibismoaren sorlekuari. Kaixo, Maritxuren bizilagunak. Kaixo, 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 Arrasate! Arrasateko osagaiak antza hauetxek dira. Berdintasuna, elkartasuna eta langileen arteko parte hartze demokratikoa. Berdintasuna, bai Arrasaten noski eta Debagoienean ere bai. Elkartasuna, Arrasaten bai eta Debagoienean ere bai. Langileen arteko parte hartze demokratikoa nagusi, hori diote. Haienea, Aitor. On Jose Maria Arizmendi Arrietak entzuten bazaitu. Piri, piri, piri. Non dago. Nire izena? Eske, famatua nahi ja. Agur. Ez, benga, orain bai serio jarriko gara eta ongi etorri Arrasatear guztiak Debagoieneko herrien arteko hirugarren trivial pikera. Ongi etorri bixi ibilira. Hementxe ditut gordeta gaurkoan mai gainean jarriko ditugun galderak, zailak, errazak, batzuk baino zailago. Eta galdera izarra ere, prest dugu! Hementxe daukagu eta gaurkoan ze jolas egingo dugun berehala jakingo dugu. Hori bai, arrasatar batek 50 euro eskuratu ahal izango ditu gurekin jolasean arituta. Nola? Beti bezala, bertako merkatarien elkartean eskutik, Ibai Arteren eskutik, saria badaukagula, arrasatearrentzat banatzeko esan dizuet oraindik ez dugula aurreratuko zein jolas egingo dugun, izan ere, pentsatu egin beharra daukat, ez dakit eta zein jolas egingo dugu. Ez dakit, hau egin, bestea egin, agian hau hobeto izango da beste inoa. Badakit zein jolas egingo dugun 50 euro horiek eskuratu ahal izateko. Ez egin barre, ikusiko duzue zer den egin behar dutena. Baina orain, az gaitezen gaurko trivial pikearekin. Az dezagun Debagoieneko hirugarren trivial pikea. Non hemen Arrasatearrak prest, adi bagoaz eta. Barkatu, galderatxo bat erantzungo, erreza da, Arrasaten alde nik ingo dutzu galderatxo bat eta asmatzen baldin moduzu gure trivial pike honetan puntu bat irabaziko duzu. Prest? Eske daukot prisa, Lasai, baina hemen Arrasaten alde dana eman behar da, lasai. Nik ingo dutzu galderatxo bat, erreza, lehenengo galdera ingo dutzu, bale? Erreza da, Zein forma zuen Arrasate herriak sortu zenean? Ez dakit. Erraza da, Pixka bat pentsatu. Ez dakit. Dauka, pista bat emango ditut, Vale. Lagundu egingo ditut hemen Arrasatearrak, Seguru nago, zuk etxean badaukazula, horrelako forma dunik, eta jan ere egiten duzula. Zeren forma zuen Arrasatek sortu zenean? Borobila, no sé. Borobila daukazu etxean? Karratua, no sé. Ez, jateko zerbaiten antza zuen. Ez dakit. Pentsatu pixka bat. Pues... Utziko dizut mugikorra eskuan daukazula, nahi duzu mugikorraren komodina erabili? Bale, baina... Arrasateren alde puntua lortuko duzu, ez baldin baduzu asmatzen, galdu egingo duzu, eta gero aber zer esaten duten hemen Arrasatearrek, baina hoge... Orduan, egingo dizudana da, zuk egin behar duzuna da, emango dizut, minutu bat, asko da, Eta hortxe, edukiko duzu aukera, minutu batean, zuk begiratzeko Arrasatek sortu zenean, hau da, 1960 urtean, ja asko lagundu zaitut, zein forma zuen. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Zuek etxean ere pentsatu zein forma zuen, Deno jaten dugu, batzuei ez zaio gustatzen, jateko modu ezberdinak daude, modu ezberdinetan prestatzen da, menu ezberdinetako osagaia izaten da. Ez dakit, aldo galdetu lagunei, a ber. Bai. Baina orduan, komodina hau geroko utziko dugu, galdetu lagunei. Bale. Deitu telefonoz. Bale. Deitu telefonoz. Bale. Altuan jarri mesedez. Ia zure lagunak laguntzen zaituzten, baina behar dugu puntu hori Arrasatearren alde, Itxoin ditugu ze beste bat. Bale. Zu pentsatu zein lagune jakingo lukeen,
eta nik eman dizkizudan pista guzti horiek buruan eduki, Gogoratzen zara, ezta? Etxean dena daukagu, jan egiten da, modu ezberdinetara prestatzen da, batzuei gustatzen zaie beste batzuei ez, eta forma hori zuen. Alasne? A ber, tabilen zuten goienakoak. Kaixo, Alasne. Bai, goiena. A ber, goienakoak, que me están grabando, Alasne. Alasne, zure laguntza behar du zure lagunak. A ber, Alasne, galdera bat egin diogu Arrasatearren alde puntu bat lortzeko, eta galdera da, Arrasate herria sortu zenean, Arrasate herri horrek zein forma zuen? Ba, eman dizkiogu pista batzuk zure lagunari. Bat, jateko gauza bat da, modu ezberdinetara prestatzen da, etxe guztietan dago, batzuei gustatzen zaie, beste batzuei ez, eta ez egin trampa eta ez begiratu hemen dago eta erantzuna. Zeren forma zuen Arrasate herriak sortu zenean? Ja, eski da saia, Jateko zerbait da. A ber, Alasne, jateko zerbait. Pero, ¿en qué sentido? Asko lagundu zaituztet, Hau da, forma bat zuen, forma izan daiteke borobila, karratua, triangelua, lauki zuzena, horrelako forma bat, baina jateko zerbaiten antza dauka, ez delako zehazki aipatu ditudan horietako baten antzekoa. Eta asko lagundu zaituztet, No sé. Karratu zuzena. Hori dauki zuzena. Zue pentsatu jateko zerbaiten antza zuela. Jateko zerbait. Pues borobila, no? Ai, eta zer da borobila? Eta ezin dizuet gehiago lagundu, hau ez da. Ez, nola dukiko zuen Arrasate sorreran? Pizza forma. Ba, ez dakit. A ber, Alasne, pentsatu pixka bat, zabaldu oskailua, zer dago oskailuan, igual erortzen bada puskatu egiten da, edo gogorra badago ez, eta ja. Da verdura bat. Arrautza. Ez dakit, emango dizkizuet 2 segundu, egingo dut galdera eta behar du ja erantzun bat asko lagundu zaituzte dalako. Huevo. Pentsatu... Bai, hori esan dut, pero... Bueno, hemen erantzuna behar dut orduan. Arrasate herria sortu zenean, zein itxura edo zein forma zuen Arrasatek? Arrautza. Oso ondo, markatuko dugu hori erantzun bezala, eta ikusiko dugu asmatu duzuen edo ez. Alasne, uste duzu asmatu duzuela? Bai. Aupa Arrasate? Aupa Arrasate. Arrasate alde dana eman behar da, ezta? Alasne dago lo? Ja, bai, nire bai. Alasne, egunon! Bueno, bikote, espero dugu asmatu izana eta ikusiko dugu. Ia, Arrasatek irabaziko du trivial pikea? Bai. Ikusiko dugu. Aupa Arrasate. Aupa Arrasate. Aupa zuek! Deskantzatu Alasne, Bada ordua esnatzekoa, kafesne bat eta pixka bat martxan jarria, Hala, eskerrik asko bikote, agur! Bai, agur! Zuek ez joan, ez beldurtu, badakizu eta zertan ari garen, hemen trivial pikea egiten ari gara, Debagoieneko herrien arteko trivial pikea, eta zuek izango duzu hori bat, Arrasatearren alde puntua lortzeko. Lortuko duzu, Ez dakit. Energia horrekin, ez dakit, uste duzu lortuko duzuela, bai edo ez? Bai. Bai, asko dakizu ez zuek Arrasateren inguruan? Bai. Bai, asko oro jakinak zarete, Ez. Jarri biok hemen alboan, pentsatu egin barko duzu eta galderaren erantzuna. Zue pentsatu, ondo galderaren erantzuna, ez baldin baduzu asmatzen, Arrasatek edukiko du puntu bat gutxiago, gainerako herria baino. Asmatzen baldin baduzu puntu bat gehiago, ados? Vale. Bueno, zeren inguruan galdetzea gustatuko litzaizuek ez zuei? Arrasateko historia? Arrasateko historia, oso ondo. Arrasateko historia. Badago galdera bat, ez dena hain erresa edo zaila dena, baina Arrasateko historiaren inguruan da, eta horixe galdetuko dizuegu. Zein izenez, galdera aldatuko dut. Zaila da. Beste galdera bat egingo dizuet. Egingo dizuet asmakizun bat. Zuek ezagutzen dituzue Arrasateko auzoak? Bai. Bai, ezta? Zuk ez, baina zu bai, ezta? Bai. Bueno, nik orduan egingo dizut. Horrelako esan moldetxo bat esango dizut eta zuk asmatu behar didazu Arrasateko zein auzo den, bale? Bai. Venga. Toki garaian dagoen baserri auzo bada. Lehen Aretxabaleta zen eta auzo horretan jaio zen Loramendi idazlea. Arrasateko zein auzotaz ari gara? Bedoña? Berriz esan? Ez. Esan berriz? Bedoña? Nire beste galde bat, zergatik esan duzu hori horren bizkor? Hori da erantzun zuzena?
Niri ez galdet. Hori da erantzun zuzena. Uste duzu baietz edo ez? Ez. Zu dauzkazu erresponsabilitate guztia, laguna hemen dago, baina ez dizu gehiagik lagundu eta. Berriz izango dizut, Toki garaian dagoen baserri auzoa, lehen Aretxabaleta zen eta auzo horretan jaio zen Lola Mendirazlea. Arrasateko zein auzotaz ari gara? Bedoñako ogia Baiona, Bedoña esan duzu. Markatuko dugu Bedoña eta ikusiko dugu asmatu duzun edo ez. Bale? Ba, uste duzu asmatu duzula? Ez? Ba, berehala ikusiko dugu hortxe ikusentzuleak ere, pantailaz bestalde gurekin jolasean ari dira, eta zuek ere Joan galderei erantzuna jartzen. Bikote, badaukagu hemen zuentzako beste galderatxo bat, Arrasatearen alde dena eman behar da, ezta? Bai. Hau Arrasate? Bai. Asko dakizuzuk Arrasateren inguruan? Ez. Ui, eta Arrasatearrak irabaztea nahi duzuzuk trivial pike hau? Bai, ondo egongo litzateke. Ondo egongo litzateke, ezta? Bai. Bueno, orduan zure alegintxo egingo duzu, eta guk badaukagu hemen zurentzako galderatxo bat. Zein urtetan antolatu zuen 9. ixua lehenengoz komisioak? 2008. Lehenengo, beste galdera bat egingo dizuet. Zuek badakizu zer den 9. ixua? Egia esan ez. Egia esan ez. Eta komisioa zer den? Komisioa? 0. Arrasateko Maritxu Kajoi eguna ezagutzen duzu, Bai. Hori bai, ezta. Horren aurretik, astebete lehenago egiten da 9. ixua. Eta Maritxu Kajoi eguna antolatzen duten komisioko kideek, hortxe biltzen direnak, horre gazta, edatekoa, enbutu preziatua, ematen diote, herriko talde, eragile edo pertsona batzuei. Orduan, zein urtetan egin zen hori lehenengoz? Urte bat bota behar didazue. Baina, pixka bat atzerago egin behar dugu. Bale. 1967. 1967. Segudu zaude? Ez, eta 91. 1991. Bai. Ado zaude esandakoarekin? Bai, estatzen duzu biok? Bai. Bueno, hortxe markatuko dugu erantzuna eta ikusiko dugu asmatu duzuen edo ez. Uste duzu baiet? Bai. Hemen Arrasaten 10 galderetatik zenbat asmatuko dituzu zuzen? Bat? Bai. Batekin ez duzu trivial pika irabaziko, Yo creo que sí. Uste duzu baiet? Osondo? Bueno, bikote, segi, eta ikusiko dugu asmatu duzuen edo ez. Eskerrik asko, agur! Bueno, hementxe, gurekin jolasteko presaude, Arrasaten alde dena emango duzu, ezta? Bai. Arrasatek irabaziko du trivial pike hau. Bai. Zeinekin egiten dugu lehia? Debagoieneko gainerako herriekin, lehian zabiltza. Baina zuk Arrasatearen alde dena emango duzu. Bai. Bueno, hementxe badaukagu zuretzako galdera bat. Zer moduz, Arrasateko euskalkia dominatzen duzu? Apurtxo bat bai. Bai. Eta jaixotakoenaz, eta bueno, jakingo duzu. Orduan, pertsona proposarekin egin dugu toko taldea. Nik hitz bat esango dizut eta zuk esan beharko didazu hitz horrek zer esan nahi duen, bale? Bai. Eta hitza da ugarixue. Ugarixue asko. Ugari, ez, izango da, petzetan dut. Nik ez dute erabili, baina hortik uste joango dela. Bibider pentsatu gabe izan duzu. Utziko dizu denporatxoa pentsateko, batutan lehenengo erantzun hori izaten dauna eta beste batutan, ez? Ugarixue ni bestela ez dut erabili, ez dut entzun bez. Ez duzu sekula entzun ugarixue? Ugari bai, baina ugarixue ez. Seguru zaude asko esan nahiko duela ugarixue hitzak? Ugarixue? Nik uste du baiez, baina ez dakit. Segur, esaten duzunagatik eta ez dut uste. Bueno, guk erantzun behar dugu. Orduan, zer esan nahi du ugarixue hitzak? Niretako hori, ugari, asko, dagoela. Hortxe markatuko dugu erantzuna eta berehala ikusiko dugu asmatu duzun edo ez. Eskerrik asko! Vale. Ebarte, agur! Ikusten duzue, aberatsa ez naiz, baina famatua. Jarri, portero, venga! Egin apustu, beroketak egingo ditut, eta nik gola sartuko dut. Arrasatearrei, taka, gola, barru. Aitortuko dizuet, futbolean ez naizela oso ona, Egin dituzu zuek apustu guztiak? Bi portero! Egin errezua, nire alde, 1, 2 eta 3. Nik uste duzu jakingo duzula, lasai, ez beldurtu, Arrasaten ari gara eta Debagoieneko herrien arteko trivial pika egiten. Zer moduz? Ondo. Ondo.
Hementxe, gustora Bai. zabiltza. Bueno, gu badaukagu Lanean. zuretzako galdera bat. Eta galdera asmatzen baldin baduzu, Arrasatearen alde puntu bat lortuko duzu, dena emango duzu, ezta? A ber, zein da galdera? Galdera da, Arrasaten egon zen lehenengo zineak nola zuen izena? Buah, idari bez. Ideari pez. Pues, Egia da saioan oraindik ez dugula mugikorraren komodina sakelako, eskuko, poltsikoko, telefonoaren komodina erabili eta utziko dizut erabiltzen. vale. Bale? Baina edukiko duzu minutu bat begiratzeko. Minutu bat mobilan begiratzeko. Mobilan begiratzeko Arrasaten egon zen lehenengo zineak nola zuen izena. Vale. Venga, hasi da atzera kontaketa, Arrasateko lehenengo zinema. Bai, nola zuen izena. Zuek ere joan pentsatzen, nik badakit, nik dena da, dena. Nere alde naiz Arrasatekoa, Bueno, baina Arrasatearen alde gaurkoan hemen jokatzen bazabiltza eta dena emango duzula esan duzu, Ni naiz, lehen etxeetan sartzen zituzten entziklopedia bezalakoa, ba hori, dena dakit. Zuek kalean ikusten baldin banauzuek galdetu, nik erantzuna badakit. Edo agian ez, agian nik galdetuko dizuet eta zuek erantzuna, ez duzue jakingo. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Zenba denporagoan. Nola zuen? Pista bat, Arrasaten asko ari naiz laguntzen, M letrarekin hasten da. Ez dut opaitzen. Ez dut opaitzen, oinatiarra. Txantxiko barra da. Agian esan du Arrasatearen alde dena emango duela, baina, a ber. Venga, inko dizu galdera eta zuk erantzuna esan, bale? Nola zuen Arrasaten egon zen lehenengo zinemak izena? Mardo. Horixe markatuko dugu. Mardoren zinema jarriko dugu erantzun bezala? Ikusiko dugu, asmatu duzun, edo ez. Eta bezala Arrasatear guztia joango dira, Txantxikulandia da, Oñatira. Arraroa da, ba, Oñatiar bat herritik kanpo ikustea. Bai da arraroa. Oñatitik urtetia, eta hona gato ziren hori esatuzkoen. Bai, ez da. Zulotik urtetia. Eta, ja, hemen gaudela aprobetxatuko dugu. Zergaitik ez zarete Oñatitik ateratzen? Nik badute lagun bat. Komunikabideak txarrak dira. Nik badute lagun bat, ba, Elgetan sekula egon ez dena, Aramaion ere ez, Bilbo orain gutxi ezagutu duena. Eta Oñatiarra da. Bai. Isolatuta gauzelako. Isolatuta, antxe. Eta horregatik egiten duzue primada pila bat, ez da? Bai. Bueno, ba ikusiko dugu asmatu duzuen erantzuna ez, eskerrik asko hemen, Oñatitik atera eta zuen hementxe prentxaurreko ematearren, zein den zuen kontua horren aurrean, eta ondo segi. Agur! Agur! Txantxikuar bat Arrasateko kaleetan barrena. Nork esango zigun guri, trivial pike honek lortu behartzuela. Oñatiar bat herritik ateratzea eta Debagoieneko beste herri baten ibiltzea. Bakizue, Oñatiarrak handik ez dira ateratzen. Aragotzera joan, Arantzazura joan, eta bueno, gero badakizue. Auzoz auzo, kalerik kale, erromeriatan jo eta suparrandan ibiltzen dira, eta ez dute lagunik egin nahi Debagoienean. Eskerrak guk, Oñatiar honekin lagunak egin ditugun, eta agian lortuko dugu arresi hori puskatu eta Oñatiarrak Debagoienera ekartzea. Hau pagu! Kaixo, galderatxo bat egingo duzut, bale? Erreza, eta emango duzut aukera erantzuteko Arrasatearen alde, Eta punto bat irabaziko duzu, ados? Gure trivial pikean, Asko dakituzuk irratia, podcastak... Izerdiotza... Bueno, nik lau aukera emango dizkizut, eta zuk asmatu beharko duzu, zure ustez, lau aukera horietatik zein den erantzun zuzena. Asmatzen baldin baduzu, Arrasatearen alde puntu bat. Ez baduzu asmatzen, Arrasatek gutxiago, ze Debagoieneko trivial piki honetan, hirugarren denboraldia ari gara egiten, eta ia... Barkatu, Arrasateko dragoia sartu zait barrura eta ez ditut egiten uste. Bueno, hemen galdera. Nola du izena Eneko Barberenak gidatzen duen podcastak? Bakizun orden? Ez. Bueno, ez gara bideo honetik hasi. Nola du izena Eneko Barberenak gidatzen duen podcastak? Fukuyama, Zakubete kontu, igo autobusera, edo Alabazan? A ber, lehena esango naben ez. Fukuyama ez, Zakubete kontu... A ber, beste aukerak? Esango izkizut berriz. Fukuyama, Zakubete kontu, igo autobusera, edo Alabazan? Nik uste bigarrena. Bigarrena. Zakubete kontu dela Eneko Barberenak egiten duen podcastarena, ezta? Ba, ez dizut erantzuna esango, pantailaz bestalde ere jolasten ari direlako eta aurrerago jakingo dugulako zein den erantzun zuzena. Hori bai.
gomendioa, sartu podcastak entzuteko aplikazioan eta entzun eta hor jakingo duzu erantzuna horrela deitzen den edo ez. Agur, eskerrik asko, agur. Arrasatearen alde asmatzen baduzu puntu bat. Asmatuko duzu galderia, ezta? Bai. Hombre, zu dana dakitzu Arrasaten inguruan, ezta? Bai. Bueno, hoxe da galderia, nola du izena Arrasateko elizak? San Juan. San Juan elizia. Seguru? San Juan. San Juan gehiago? San Juan Bautista. Seguru zaz? Bai. Eta nun dau? Amen. Bai, kasualidadia hemen atzian dauela. Orduan, zuk esango zeukez, San Juan bataiatzailearen eliza dela. Bai, hau bai. Orduan, Arrasate Ernalde puntua irabazita izango duzu. Bale, Bai, ez da. Arrasatek irabaziko du trivial pikea. Ez dakit. Eta ez bada erantzun zuzena, konfesatzen fan beharko dugu. Konfazetan, elisa. Hori ba. Mira, elegantzia dagoen Arrasaten, Baina, ojo, nire elegantzia. Bixi-bixi jarri behar duzu asmatzeko, Arrasatearen alde puntu balortzeko. Nor ez da Arrasate telebistan lanean ibili? Maider Eguez, Ane Igartiburu, Oian Vega edo Jon Olivares. Ni idea. Pentsatu, lau aukera dauzkazue, horietako 3 Arrasate telebistan ibili dira lanean, eta bat ez. A ber, esan berriro? Zango dizkizuet berriro izenak, Bai. Ez begiratu hemen, trampa. Hartu zuen mikrofonoa, venga, hortxe ondo jarri hauan, Bai. Bueno, izenak dira, Ane Igartiburu, Jon Olivares, Oian Vega eta Maider Eguez. Lau horietako nor ez da Arrasate telebistan lanean ibili? Bigarrena esan duzuna behin. Ez dakit ordena ezberdinetan esan ditut. Lehenengo esan dut Ane Igartiburu, gero Bai. esan dut Oian Vega, gero esan dut Maider Eguez eta gero Jon Olivares. Orain beste ordena bat izan dut. Bai, Jon Olivares. Jon Olivares esaten duzue ez dela Arrasate telebistan ibili. Zergatik? Norden badakizue? A ber, Ane Igartiburu norden? Bai, hori bai. Bai. Maider Eguez norden? Ez da. Vale. Oian Vega norden? Bai. Eta Jon Olivares norden? Ez, hola izenakin. Izenakin ez, seguru ikusi dituzuela denak telebistan, Vale, zuek orduan erantzuna markatzen duzuena da? Jon Olivares. Vale, markatuko dugu eta berehala ikusiko dugu. Zuek etxekoak ere ongi pentsatu Arrasate telebistan nor ez den lanean ibili. Markatuko dugu eta ikusiko dugu asmatu duzuen edo ez. Vale. 10 galderetatik Arrasatek zenbat asmatuko ditu? 6. 6. Eta horrek irabaziko du herrien arteko trivial pike Arrasatek. Ikusiko dugu, ezta? Bai. Bueno, 1, 2, 3, hau Arrasate. Hau Arrasate. Eskerrik asko bikote ondo segi, agur! Erakutsiko dut argazki bat, hau da, eta esan behar doztazu, Arrasateko zein eraikin dan zure ustez. Asmatzen bozu, Arrasatearen alde punto bat irabaziko duzu, Arrasateko, hemen gure trivial pike honetan. Bixi ibili, ez da zaila. Oino gona zor, baina ez da gizla egiten dan. Hemengo elizan da, ez? Ez da hor? Ez da hor, Argi ibili. Udaletxea izan da? Argi ibili. Ez da git. Argi ibili. Egingo dugu gauza bat, 1-2-3 emungo dugu, 360 gradutako buelta bat, erakutziko duzut berriro argazkixa, eta zuk eman beharko duztazu erantzuna, bale? Venga, 1-2-3 buelta bat, triki, bale. Hau da argazkixa, orduan, zein Arrasateko eraikin da hori? Arrasate musikal, oin bai. Eta Arrasate musikal dauko eraikin horrek izena? Arrasateko jauregia, ez da gizla. Ondo pentsaba Arrasatearen alde, puntua galduko duzu bestela eta. Ez da gizla egiten da. Bueno, orduan, argazki hori ikusita, zein da zure erantzuna? Arrasate musikal. Oso ondo, markatuko dugu eta ikusiko dugu asmatu duzun edo ez. Eskerrik asko, Seguro. agur! Arrasate arrauek, trampak eginda ere, ez dakita, asmatzen duten. Laizter ikusiko dugu. Bai, iritsi da galdera izarra egiteko unea badakizue gainera ez gatozela eskutik, Arrasateko merkatari elkartearen eskutik, Ibai Arteren eskutik, hemente eskutitz barruan 50 euro dauzkagu gurekin gaurko erronka hau egitera animatzen diren herritarrentzako. Hementxe, ez dugu gezurrik esaten eta bertako komertzioetan tokatu ahal izango dute. Gurekin erronka egitera animatzen direnak eta badakizue gu oso pertsona ona garen ez, erronka gainditu edo ez. Saria, poltsikoratzeko aukera izango duzuela. Hortxe buruan ibiliko zarete pentsatzen zein izango den gaurkoan egingo dugun erronka, ezta?
Bueno, bi lagun beharko ditugu, gure erronka gauzatzeko, batek bere gorputza erabili behar izango du, eta besteak burua erabili behar izango du. Idea bat egiten joan zaitezten aurrerapen txiki hori. Ez gaizki pentsatu, gu badakizue eta dena zintzo-zintzo egiten dugula. Beraz, bagoaz, galdera izarerako lehiakide bila. Bueno, bikote, gurekin gaurkoan erronka betetzeko presa dute, lehen erakutsi dugu eta hemen berriz, hemen dauzkagu, Arrasateko Merkatari Elkartearen Ibaierten eskutik 50 euroak, zuentzako izango direnak, eta sorte izango duzu erronka gainditu edo ez, irabazi egingo dituzuelako, 50 euro horiek, bertan, Arrasateko komertzioi bultzatxo bat eman eta trukatzeko erabili ahal izango dituzuenak. Zer moduzkoak zarete zuek gorputza erabiltzen eta burua? Bueno, mimika eta gorputzetan lan basara zonak. Nik uste txarrak. Bai, komunikazioa gehiago hitz egiten gara horiek. Bueno, gaurkoan komunikazioa klabea izango da, baina komunikazio horretarako bate gorputza erabili beharko du eta besteak burua izan ere, mimika jolas bat egin beharko duzuelako. Eta gaurkoan mahai gainean ogibide bat izango dugu, lanbide bat, gorputza erabili behar duen horri mimika egin behar duenari lanbide hori izango diogu, eta burua erabili behar duenak asmatu egin beharko du, zein lanbide den. Nork egingo du zein rol? Bera, burua eta nik. Ni burua. Seguro zaudete? Bai. Bea, zu baino argiagoa dela. Bai. Armatzen bai. Bueno, orantxe ikusiko dugu. Etorri nirekin, belarria izango dizut eta berak entzun gabe zein ogibide egin behar duzu. Hauxe da egin behar duzu. Vale. Ez da zaila, Bueno. Ez daki espanok irakurtzen, ez? Bueno. Egira dabil lepora guztian. Bueno, buelta emango dugu. Prest daude asmatzeko? Vale, emango dizut zuri mikrofona aukizu. Eta zu, Juan, ideiak botatzen. Erreza da, Konzentratu. Bat, eta hiru. Kotxia gidatu. Ezi eta taxista, iraria. Parking. Ota jartu da. Vale. Barkatu zein da gure ogibidea orduan? Otako lanbidea. Zuek multazko jaso dituzu. Oingoz ez. Ez daukazue kotxei? Hori daukazue zuertea. Bueno, badakizue ota jarri behar dela eta dena legearen barruan egin behar dela beti, ezta? Bai. Oso, bueno, bikote. Esandakoak hementxe, zuentzako 50 euroak, Arrasateko dendetan, komertzioetan, tabernetan trukatu ahal izango duzuena, eta eskerrik asko gurekin jolasterren. Agur? Erakutsi dute bai Arrasatearreko umorea badaukatela eta lehia bizian nor baina nor hobea aritu dira bisibilin. Bisibili diren edo ez, bisiago ibili beharko luketen zuek pantailaz bezala zaudetenok erabaki beharko duzu hori. Argi daukaguna da, datorren astean zure alboan egon gaitezkela, trivial galderekin beraz joan zaitezte burua martxan jartzen eta prestatzen zuen herriaren alde dena eman behar duzu eta noski debagoieneko 3. trivial pika irabazi nahi baduzue. Bitartean izan bihurri, baina pasatu gabe.